Denboraleak hainbat arazo eragin ditu gurean. Gaur goizean errepide zenbait itxi dituzte Zizurren, Arrotxapean eta Madalena inguruan. Arratsaldeak aurrera egin ala denboraleak hoberanzko joera izango du. Nafarroako gobernuak ere bat egin du Altsasukoen aldeko manifestazioarekin. Parlamentuarenaz eta gobernuarenaz gain bestelako babesak ere jaso ditu larunbat honetan egingo den protestak. Xilema eta Nuevo Futuroko langileekin Nafarroako adingaben zuzendaritza ordera jo dute gobernuaren azken erabakiaren aurrean egoera salatzeko. Nafarroako gobernuak uko egin dio laneko arriskua prebenitzeko Estatu Fundazioaren funtsean kudeaketa publikoari. Belateko lanek dirauten bitartean nazioarteko kamioiak bertatik ez pasatzea eskatzeko bigarren errepide mozketa eginen dute bihar. Gerra zibilean eta frankismoan hil zituztenei plaka jarri diete hilerrian. Guztira 307 iruindar hil zituzten. Omenaldian izan da Joseba Xiron alkatea, baita Nafarroako fusilatuen seniden elkarteko kideak ere. Kosk egin elkartasunari jaialdia prestatu du Zaporeak taldeak. Helburuak errezian dauden errefuxiatuei giza laguntza emateko proiekturako dirua biltzea izango da. Denboraleak hainbat arazo eragin ditu gurean. Begi guztiak ibaiaen mareari begira jarrita alertan jarraitzen dugu oraindik. Gaur goizean hainbat errepide itxi dituzte Zizurren, Arrotxapean eta Magdalena inguruan. Antza denez, arratsalderako eguraldiak hoberanzko joera egingo du. Azken egunotako euriteen ostean alarma piztu da Euskal Herriko hainbat ibairen maria handia dela eta atzo euri jasak etenik ez zuela ikusita larrialdi planak indarrean jarri zituen Nafarroako gobernuak. Nafarroan Arakil eta Arga ibaiek gainezka egin zuten hainbat tokitan atzo arratsaldean. Arakilen uraldiaren ondorioz bi errepide iritsi zituen foru zengoak. Nazional 2410 Sakanan eta Nazional 7820 Arbizu eta Lizarragabengoa artean. Ega, Ebro eta Arga ibaiek ere inguruko eremuak hartu zituzten Lizarran, Tuteran eta Funesen urrenez urren, baina uholde txikiak izan ziren eta ez zuten ondorio nabarmenik izan. Bardeako eremua kudeatzen duen batzordeak ere ibilgailuen zirkulazioa debekatu zuen parke osoan, ibilbide eta uharrak urak hartuta baitzeuden euriteen ondorioz. Izan ere Herriberan eta Nafarroa erdialdean metroko 40 litro bota zituen atzo arratsaldean. Pirineotan gainera elurteak iragarri zituzten atzoko zein gaurko 900 metrotik gora eta ondorio zuren mailak gora egitea espero zuten. Hori guztia kontuan izanik Nafarroako gobernuak larrialdi aurreko egoera ezarri zuen lurraldeko zenbait eremutan Larraun, Arga, Ega, Aragoi eta Ebro ibaien uraldiagatik. Iruñeko udalak bertzalde larrialdiko 0,2 maila ezarri zuen Argak 300 gora metro kubiko har baitzitzakeen segunduko aurre ikuspenen arabera. Ibaitik gertu dauden eremuetan aparkatzea debekatu zuen uholdeak espero baitzituzten. Besteak beste Arrotxapea auzoan. Gaur goizean adibidez errepide zenbait itxi dituzte Zizurren, Arrotxapean eta Magdalena inguruan. Ega ibaiak gaur eguerdi partean izango du, mailarik handiena Lizarra parean eta uholde arriskua egon daiteke arratsaldean Ando Silan eta Funesen ere. Herriberan berriz gaur iluntzerako eta gauerako espero da Ebroren mailarik handiena. Ez da arazorik espero ordea Irati eta Aragoi ibaietan, horien emaria Esako urteiaren kontrolatzen ari baitira Nafarroako gobernua eta Ebroko konfederazioa. Ere bat egin du larunbat honetan Altsasuko gazteen alde egingo den manifestazioarekin. Nafarroako gobernuak ere bat egin du datorren larunbatean Iruñeko karrikak zeharkatuko dituen manifestazioarekin Altsasu auzian epaituko dituzten gazteentzat justizia eskatzeko. Nafarroako parlamentoa joan den astelenean bat egin zuen mobilizazioarekin berme demokratikoen aldeko konpromisoa erakusteko asmoz eta orain Nafarroako gobernuaren txanda izan da. Asteleneko agiria irakurri ondotik herritarrak bat egitera deitzen dituztela adierazi du Maria Solana gobernuko eledunak. Solana bera izanen da manifestazioan gobernuaren izenean. Solanaren arabera neurrigabetasunaren printzipioarekiko errespetua aldarrikatuko dute. Esan duenez, neurritasun horretatik kanpo daude orain arteko
erabaki judizialak. Adibidez, behin-behineko espetxealdian 800 egun baino gehiago daramate 3 gaztek. Horrek neurritasun printzipioarekin aurrez aurre talka egiten duela esan du. Gobernuaren bozeramaileak erantsi du pertsona, eragile eta erakunde ugarik, baita europarrak ere bat egiten dutela ikuspuntu horrekin. Bozeramaileak nabarmendu du ere ahal duen neurrian eta eskubideak bermatu behar ditugu heinean, uste duela erkidegoko erakunde nagusi modua larunbateko aldarrikapen horretan egon behar dutela. Manifestazioa Golen Zinema aretoetatik hasiko da arratsaldeko 5:00 eta Gazteluko plazan amaituko da. Eta parlamentuarenaz eta gobernuarenaz gain bestelako babesak izan ditu larunbatean egingo den protestak. Eragile politiko ugarik, sindikatuek, Iruñeko peinek eta beste zenbaitek atxikimendua adierazi dute larunbat honetan Altsasuko gazteen alde egingo den protestari. Nafarroako politika, kultura, gizarte eta kirol arloko 30 lagunek agiri izenpetu dute manifestazio deialdiarekin bat egiteko. Sinatzaileen artean daude besteak beste Pedro Miguel Etxenike, Montxo Armendariz, Elena Taberna, Carlos Garaikoetxea, Daniel Inererati, Juan Martínez de Irujo eta Mariano Ferrer. Gero Abai koalizioak manifestazioan parte hartzeko deia egin die herritarrei, uste du proportzionaltasun gabezia dagoela auzian eta horrek eragin larria duela epaituko dituzten gaztengan zein herri osoan. EAJak ere bat egin du manifestazioekin eta uste du neurritasunik gabe justiziarik ez dagoela. Altsasun gertatutakoa ez dela terrorismoa esan du. EAK kezka agertu du egungo atzerapen demokratikoaren inguruan eta Euskal Herriko apaizen koordinakundeak ere apal zintzo baina ozen esan du ez dela zilegi gazteon bizitza txikitzea. Epaiketa datorren astelehenan hasiko dute Madrilen Espainiako Auzitegi Nazionalean. Fiskalak 50 urteko espetxe zigorra eskatu du 6 auzipeturentzat, 62 urte eta erdikoa beste batentzat eta 12 urte eta erdikoa bestearentzat. Terrorismo delitu egozten diete 2016ko urrian Altsasuko taberna batean 2 guardia zibilekin izandako liskarrengatik. Xilema eta Nuevo Futuroko langileek Nafarroako adingaben zuzendaritza ordera jo dute gobernuaren azken erabakiaren aurrean euren egoera salatzeko. Laster adingaben eskuhartze sozialeko zenbait programa esleituko ditu Nafarroako gobernuak eta horretan lan egiten duten Xilema eta Nuevo Futuro enpresatako langileek sinadurak bildu eta aurkeztu dituzte haien egoera salatzeko. Gaur etorri gara Xilema Fundazioko eta Nuevo Futuro elkarteko langile batzordeak edo komiteak salatzeko orain arteko pliegoak ez dutela gure zerbitzuetako bete beharrak asetzen, lan baldintza kaskarrak direla, da espero dugula hemendik aurrera horrenatarako diren urreko pliegoak bete behar hauek asetzea. Gobernuarekin egin ditugu hainbat elkarrizketa edo elkartu gara askotan azaltzeko gure langileak nola ikusten dituzten plego hauek eta ze beharrak hobetu behar dituzten edo ze baldintzak hobetu behar diren. Eta besterik gabe esan nahi diegu ez dugula onartuko gure lan baldintzak okerragora joatea eta aldi berean momentua dela hobeto egoteko eta hobetu behar dituztela lan baldintza hauek. Zenbat sinadura bildutu zuen? Bai, elkartu ditugu 160 sinadura gure langileenak eta haien indarrarekin hau emango dugu. Eta Nafarroako gobernuak uko egin dio laneko arriskua prebenitzeko Estatu Fundazioaren funtsean kudeaketa publikoari. Lan osasunaren Nafarroako kontseiluak berrio balioztatu du laneko arriskoak prebenitzeko estatuko fundazioa finantzatzeko sistema. Zehaztearren eta gobernuaren aldeko jarrerarekin, CNEK, UGTek eta Komisiones Obrerasek aurkeztu proiektuak bermatu diru publikoaz finantza daitezen. Diru hori, aipatu fundazioak kudeatzen duten mutualitateek dituzten soberakinetatik dator. Gogora ekarri behar da, aipatu sistema urte luzeetan banatu dituztela aipatu funtsak zen UGT eta Komisiones Obrerasen artean, Nafarroako lan osasunaren kontseiluan, non 2000
eta 2013 urtea artean aipatu erakundentzat 5 milioi euro baino gehiago esleitu zituen. 2014 urtean kontu auzitegiak antzeman zituen irregulartasuna zirela eta epai bidez 2008 eta 2013 urte arteko deialdiak baliogabetu zirenez, fundazio berak aldatu zuen sistema kontseiluan parte hartzetik baztertuz. Hala ere, 2017 urteko uztailean diru laguntza berri bat argitaratu zen, estatu mailakoa eta 11 milioi euro baino handiagoa. Hartan aurreikusten zen 3 organoak proiektuen baremazioan parte hartu zezaketela. Irailak 29 zituela, Zenek, UGTek eta Komisiones Obrerasek eskatuta, gobernuak proposatu zion kontseiluari egiazta zezala aurkeztu ziren 9 proiektuak Nafarroako lan osasunaren egintza planarekin bazetozen, puntuazio handiagoa emanez eta finantzazio publikora heltzea erraztuz. Proposamena onartu zen, ELAK eta LAB sindikatuak aurka bozkatu zuten. Kontu auzitegiak onartu zuen beraz, laneko arriskoa prebenitzeko fundazioa fiskalizatzeko txosten berria. Hartan berriro ondorioztatzen da, haren finanziazio sisteman aldez aurretik banatzen zirela futsak. Egoera honelakoa izanik, ELAK eta LABek onartezina deritzoten Nafarroako gobernuak bat egin izanari, kontseiluan duen aldeko botoa emanez, zen UGT eta Komisiones Obrerasekin bat egin zuelako. Erabaki politiko honek Nafarroako langileen kotizazio sozialetatik datorren diru publikoa estatuak kudeatzeko ezarri duen sistemaren aldeko autua dakar. Horrez gain, lan osasunaren egintza plana eta kontseilu bera erabili nahi du. Sindikatu biek uste dute gobernuaren jarrera kuko egiten diola haren autogobernua babesteari, estatuari aipatu funtsak kudeatzeko eskuduntza ere eskatzen ez diolako beste gobernu batzuek egiten duten antzera. Hortaz, ELAK eta LABek oso larritzat jo dute gobernuak eredu horren aldeko autoari eta aipatu funtsen kudeatze publiko eta zuzenaren ukoari. Erabaki horrekin Nafarroak langileen lan osasun eskuduntzak altzen duela azpimarratu dute. Nafarroako gobernuak berehala zuzenduko ez balu jarrera, ELA eta LAB sindikatuek uko eginen diote lan osasunaren Nafarroako kontseiluan parte hartzeari. Albiste gehiago utzi dizkigu urtegun honek, Belateko lanek dirauten bitartean nazioarteko kamioiak bertatik ez pasatzea eskatzeko bigarren errepide mozketa eginen dute bihar. Belateko tunelak hobetzeko eginen dituzte lanengatik, tunelak 7 hilabete itxi eta trafikoa Belateko gainetik bidaliko dute. Nazional 121 errepidearen bazterreko alkateek nazioarteko zama garraioa Belateko gainetik pasatzen ez uzteko eskatu diote Nafarroako gobernuari agitza arriskutsua baita. Baina orain arte gobernuak kasurik ez du egin. Horregatik, apirilaren 13an, hau da bihar hortzirala, Arraizko bentetan errepide mozketa berria eginen dute. Hitzordu arratsaldeko 6:30 izanen da eta herritar guztiei parte hartzeko gonbitea egiten zaie. Gerra zibilean eta frankismoan hil zituztenei plaka jarri diete Iruñeko hilerrian guztira 307 hil zituzten. Omenaldian izan da Joseba Sidun alkatea, baita Nafarroako fusilatutakoen senideen elkarteko kideak ere. Frankisten esku zeudelarik edota gerra zibilean barneratuak zeudenan hil zituztenak gogoan izan dituzte gaur San Jose hilerrian. Plaka bat jarri dute 307 iruindarren omenez. Ekitaldia eguerdiko 12etan izan da gaur eta Iruñeko alkatea, udalbatza eta fusilatutakoen senitartekoen elkarteko kideak izan dira omenaldi horretan. Aitzalu batean jarri dute plaka. Hil zituzten Iruñeko 307 pertsonen memoria eta omenaldia, Bigarren Errepublikaren aurkako kolpe militarrean erailak eta Gaztelugi belean hil zituzten herritarren memoria eta omenaldia, Ezkabako iesaldia prestatzeagatik erailak. Bi esaldi hauek irakurri daitezke bertan. Horrez gain, hildako bakoitzaren izena bizenak ere jasoko ditu plaka horrek. 16.000 euroko aurrekontua izan du plaka horrek. Plaka inauguratzeaz gain, ekitaldi xumea ere prestatu dute hilerrian. Gizarte demokratiko batek ezin du aurrera egin bere iragana errebisatu gabe, naiz eta iragan hori, kasu honetan bezala, mingarria izan. Horregatik, uste dugun bere baloreengatik, bere ideologiarengatik, bere militantziagatik, edo besterik gabe mendekuagatik
bere bizitza eman zuten hoiei eman behar diegun, ari nintzen esaten bere errekonozimendua. Gaur, beraz, justizia egiten diegu justiziari gabe hil zituzten hoiei guztiei. Nahi diegu esan gogoan dugula haien burruka, haien sufrimendua eta baita ere haien borroka. Eta horrexegatik gaur hemen eta orain ari gara gogoratzen. Eta ortzogun honetako albisteekin bukatzeko Koxkekin elkartasunari jaialdia antolatu du Zaporeak taldeak. Helburua, Grezian dauden errefuxiatuei giza laguntza emateko proiekturako dirua biltzea. Zaporeak Nafarroako taldeak Koxkekin elkartasunari jardunaldiaren lehenengo edizioa aurkeztu du. Apirilaren 22an ospatuko da Iruñeko San Francisco plazan goizeko 11:00 aurrera. Horren helburua, momentu honetan Grezian dauden errefuxiatuei eta migratzaileei giza laguntza emateko proiekturako dirua biltzea. Goizeko protagonista nagusiak Nafarroako ostalariak ospakizunerako emango dituzten pintxoak izanen dira. Jardunaldi gastronomiko eta solidario honetara hurbiltzen direnek aukera izanen dute 5.000 pintxo dastatzeko 30 postutan banatuta. Ekitaldia goizeko 11:00 hasiko da ekintza xume batekin. Bertan etorkizun hobearen bila, gerratik, gosetik eta miseriatik urrun foru komunitatera aietu diren errefuxiatu eta migratzaileei omenaldi xume bat egingo zaie. Behin hasiera ekitaldia burututa, jendea pintxoak dastatzen hasi ahal izango da. Halaber, bisitariek ere aukera izanen dute sukaldaritzako erakusketez disfrutatzeko. Festa gastronomikoaz gain, kulturak ere beretoki izanen du gune honetan. Izan ere, Jarauta 69 txarangak eta Obenena dantza taldeak alaituko dute jardunaldia. Orduak aurrera joan alda denboralea baretu egingo dela jakinarazi dute. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zer den ikustera. Goizean goiz zerua oso lainotsu egongo da eta euri egingo du. Gainerako orduetan ostarteak zabalduko dira, baina arratsaldean euri pixka bat egin lezake. Goizean mendebaldeko edo ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da. Arratsaldean aldakor geratuko da eta gauean hegoaldekoa ibiliko da. Temperatura maximoak nahiko edo nabarmen igoko dira. Ostiralean zerua lainotsu egongo da, erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin. Zaparrada botako ditu noizbehinka, batez ere arratsalde gau partean. Baliteke trumoi ekaitza izatea. Goizean goizego haizea ibiliko da, gainerako orduetan ipar-iparrekialdekoa. Temperaturan aldaketan dirik ez. Apirilak 12 gaur, ortzoguna goazen egunak utzen zizkigun albisten errepasoa egitera titularrekin. Denboraldeak hainbat arazo eragin ditu gurean. Gaur goizean errepide zenbait itxi dituzte Zizurren, Arrotxapean eta Madalena inguruan. Arratsaldeak aurrera egin ala denboraldeak hoberanzko joera izango du. Nafarroako gobernuak ere bat egin du Altsasukoen aldeko manifestazioarekin. Parlamentuarenaz eta gobernuarenaz gain bestelako babesak ere jaso ditu larunbat honetan egingo den protestak. Xilema eta Nuevo Futuroko langileekin Nafarroako adingaben zuzendaritza ordera jo dute gobernuaren azken erabakiaren aurrean egoera salatzeko. Nafarroako gobernuak uko egin dio laneko arriskua prebenitzeko estatu fundazioaren funtzioan kudeaketa publikoari. Belateko lanek dirauten bitartean nazioarteko kamioiak bertatik ez pasatzea eskatzeko bigarren errepide mozketa eginen dute bihar. Gerra zibilean eta frankismoan hil zituztenei plaka jarri diete hilerrian. Guztira 307 iruindar hil zituzten. Omenaldian izan da Joseba Siron alkatea, baita Nafarroako fusilatuen seniren elkarteko kideak ere. Kosk egin elkartasunari jaialdia prestatu du Zaporeak taldeak. Helburuak Grezian dauden errefuxiatuei giza laguntza emateko proiekturako dirua biltzea izango da. Eta hauxe izan da gaurkoz bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta ortzogun izan.
Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.